edo Lanza salduko da, edo Altunak izango du aukeratxo dator, edo horren zai. Ondo atera du Iñigo Martinezek, Errasti lurrean geratu da. Arazo fisikoak ditu, mina hartuta. Morgadok azkenean kanpora bota du baloia, eta hor da, Errasti zutitzen epaiaren ondoan. Zutiu da, bain Lanzak berriz ere Sanseri eman dio, metro batzuk irabazita, goian presionatzeko. Tikoa ez, Bai, kiroltasunez. Abantaia, atera du. Ilarrak, urrundu, Jonathan eta Gainan. Horrekin da. Ikuturez. Lanza. Konturatu da hortaz, Kodro, Mikel Orbegozoia da beroketa lanak egiten da. Hor da Lanza, ondo moztu du Ilarrak. Lanza jarraitzen du, keinuak alde batera eta beste azkenean Ilarrak atera du baloia. Alain, ezin kontraso antolatu, Sansek, Kijera. Ez dago faltarik epaiaren ustez. Falta da, leku hartzen diolako, Altuna esperientzia handia dauka, eta bazekien Gaztainak hanka sartuko zuela, oina sartuko zuela hor, eta falta argia da. Falta arriskutsua areatik oso gertu. Gaina, oina behian zaukan, ez da oina ipini azkenean falta berea izango zen, ez leku hartuta zaukan. Baloi luzea Kolinasentzat, baloi honak geratu zaio Kolinasi jaurtik eta kanpora. Arriskutsua benetan, Bai. Atezaina lekuz kanpo zegoelako. Atezainak etzekin nuntzekoen, Espin ere salduta geratu da. Bai, Espinek 3 labolo izan ditu goiti atostenak, ez ditu ondo urrundu, Hemen ere berdina gertatu zaio. Eta hor jaurtiketa horretan atezaina lekuz kanpo ikusten du noa di joan, oso gezki kokatuta dago. Atera du Iruretak, Iñigo Martinez, Javi Ros, Altuna bere gainean. Falta egin dio Altunak, Javi Rossi, Iñigo Martinezak aterako du falta. Ros, Txikilonbraina bere gainean. Gaztainaga Errasti atzean. Errasti eta Iñigo Martinez. Ez du inor aurkitzen baloia emateko. Azkenean egalera bota du hor da Morgado buruz, kanpora. Baloi txarra. Alboko sakea. Eta kantuan Eskozia Labrabakoak 10 urte. Gaur ere partida baino lehenago elkartu dira. Partida bukatu eta gero poteoa egin behar dute Ibarren. Festa. Beste peña batzuk ere gonbidatuta dituzte. Hau bai, egiazko gol festa ez da? Gola eta festa uztartuta. Hey. Gaur momentuz festa gehiago, gola baino. Golferia gehiago. Gol festa baino. Bai da. Gaur gol festa ez dago, gaur golferia. Irureta. Oso guti jendea, Bai? Horre Altuna borrokan, eta Lago Junior bestaldean, Otaegi lekuz kanpo baita ere. Bai, baloia ikututa ere, ez zuen ondoan inor. Berriro baloi luzea Ibarrek, buruz ikutu du Altunak, Lanza. Karritraba egin diote hor baloi ateratzerakoan Iñigo Martinezek eta Morgadok. Azkenean Toñori iritsi zaionek eskuarekin Gaztainagari eman dio. Aurrera jarraitzen du baloiarekin zentralak. Behar da, badaki bere bizkarra beste batek hartuko duela eta alde horretatik lase dago. Baina ez dute asmatzen. Baina ere, Arkaitzek baloi erresin agutze egin du. Ez da Kodroren taldearen partidarik onena ez da gutxi horik ere. Aspaldi honetan ez dugu zango larri debileni, baina irabaztea kostatzen zaio. Asko kostatzen zaio gainera. Eta gaur ikusten nahi gana, hori igual seinale da, justu da bilela. Lanza, Gaianek erdiratu, Iñigo Martinezek moztu. Beti ze komentatzen dugu horrea izten zeanean beti baloia bigarren zutonean. Oain ere albistegi bakarrik bigarren zutonean. Balineka atezainari eman dio, Kolinasen presioa, Xaber Iruretak baloia astindu, Txikilonbrainak ikutu du, baloia Ilarrari geratu zaio, pasa ez da izan. Bi aukera zituen, Alain eta Arkaitz bakarri bazikoan. Ez du asmatu mutriko barrak. Ibarrei jokaldi ona egin du,
gainan leku honea iritsi da, baina pase ustela. Ez leku batera, errematea oso zaila zen leku batera, ez? Realeko Sanseko jokalariak zeuden lekura egin du, ez? Eta irutzait hori bigarren zutoina izaten da beti honena. O atzetik edatorren jokalea dintzako. Altunaren erdiraketa, baloi arriskutsua zen, Morgado kukutu eta gero azkenean kornerera joan da. Piztu dira zaleak. Eibar piztu egin da, lehenengo zatia baina intensia gehiagokin. Lanzarotek aterako du eskubialdetik, bere ezker fin horrekin. Baloia barrura sartzen saiatuko da, itxitxia, lehenengo zutoinean urrundu du Sansek. Baloia ipuruatik kanpo. Kanpora, bai, eta beste korner bat, kornerretan nagusi Eibar. Lako futbol zelaian inguruan paseatzea oso polita izaten da. Polita edo arriskutsua. Ez da terreden baloia hartu ditxera. Kolpea ematen maizu beste kontu da, baina. Horre ez du kolpea ematen. Bost korner atera ditu Eibarrek, oraindik Sansek ez du bakar bat ere atera. Lehen zutoinean, Lago Juniorren borroka. Berriro baloia horra, Toño kurrundu, Lanzaroteri iritsiko zaio, beste baloi bat bigarren zutoinean ipini du Lanzarotek, errastik gutu du buruz. Kanpora botaz, kornerra orain, Juan Dominguezek beste aldetik, 6. Manixere sufritzen, irudi politiari zaigu uzten, erdiraketak egiten dituzte eta ematen du berak eman nahi diola baloiari. Jauzi egiten du eta ondoren ez dutenean asmatzen burua goruntz sufrituaz. Atera du beste korneratik txitxia, kanpora. Luzeagoa bigarren zutoinera, baina isten ari zen baloi hori zuzenean kanpora ateko sakea. Haze burruka hor, Bai, logikoa da. Remate bakarrik, Zenbat kornerata dituzte, lehenengo zatian beste 3-6, eta remate bakarrik. Albistegi jenduna. Bai. Errasti eta Gaztañaga. Errasti justu, Garren egiten du. Honek ez du utziko, Honek ez du utziko. Baina ikusten da erren egiten duela eta horre jokalari garrantzitsua da taldearentzako, horrek ematen dion ekilibrioa taldeari. Ilarra. Iritsi da, baloia kontrolatu du. Laguntza behar du Ilarramendik. Baloiarekin jarraitzen du. Bera atera da azkenean baloia atzera. Errastiri emanez, honek Inigo Martinezi. Martinezen baloia. Zerrez. Irureta. Altunaren bila. Eibarrakoa. Gainenik ikutu du gero buruz. Leia Javi Ros eta Txiki Lonbrañaren artean. Bigarren zatiaren hasieran elkarri besarkatuta ikusi ditugu Javi Ros eta Txiki Lonbraña. Taldekideak izan zibelako, baina baloia jokoan dagoenean. Falta... Badez. Arriskutsua da. Bai, oso. Lanzarotek aterako du falta. Oraingoan bai bi zentralak igo dira, Balin eta Espin. Handira Altuna, Albistegi, Lago. Lanzarote. Gaizki atera du, oso gaizki. Sekurrundu, Txiki Lonbrañari iritsi zaio berriz ere Lanzaroteri eman dio, arean sartu da keinua ezkrarekin. Soberea du jaurtik eta Juan Dominguez gora. Uste gabean jokaldi hona, baloi hona etorri zaio Juan Dominguez, Otaegiri. Baloi hona, jaurtik eta hona da, gertatzen dena da, gora. Atera zaiola, pixka gorputza atzera gutzi du eta gainean sartu beharrean. Baloi hona zeukan, aukera hona zen. Berako oso ondo jotzen duelako baloia eta... Ez zer ez da honleko batetik atera da. Hor egia zan Lanzarote arriskutsua da hor barruan, area barruan. Berak baloia bere oinetan duenean badaki zer egiten duen eta benetan jokalari arriskutsua da. Zer ez dio atekinik atera horri. Baina ikusten da Eibar hobeto bezala, gauzak argiago ditu, oain nagusi da gainera bigarrengo zati honetan. Eta Sanse ez dugu zango asko sufritzen ari denik, baina bai baloia ez daukanean talde honek asko sufritzen du. Baloirik gabe, beti baloia den atzetikan igual ohitu gabe ere bai, eta
hor ez daude gustora, Eibar hori